Hortzmuga antzerki taldeak datorren egunean estreinatuko du La Espera lana, Bilboko Hurbiltasun aretoan. Josu Monterok idatzi eta Raúl Cancelok zuzendutako ikuskizun poetikoa da. Joseba Apaulazak, Gurutze Beitiak eta Arantza Goikoetxeak gorpusten dituzte antzeslaneko pertsonaiak. Alain Santzo, musikaria ere, taula gainean dago. Bidai honetan, gu bagenekien zer kontatu nahi genuen eta nola, baina guk ez daukagu idazlerik eta ez dakigu idazten, orduan pentsatu genuen hori egin behar zuela oso pertsona ona. Eta aurkitu genuen Josu Montero eta izan da La Pera Limonera. Ze berak ulertu zuen batean zer kontatu nahi genuena, nola kontatu, aurkitu zuen lenguajea. Bueno, biok egon dira, bai Raúl, bai Josu, hor bidean aurkitzen eta uste dut testu oso oso polita atera dela. Bi pertsonai oholtzan itzaroten, askatasunaren zain, heriotzaren zain, gizonezko bat eta emakumezko bat. Eta hoean pasatzen du obraren parte importante bat. Azken finean dalako hiltzorian dagoen pertsona bat. Nik irudikatzen dut hori, hiltzorian dagoen musiko baten azkeneko karrasia. Askotan, kasu gehienetan, amorruz betetako karrasi bat, batez ere beak ez dulako onartzen bere patua, kasu honetan dala, hiltzearena. Segur aski izango da pasioz bizi izan duen horietako musiko arrakastatxu bat, eta gehiago nahi duena, eta konturatzen dena, momentu honetan, bere azkeneko arnasa hartzen nahi dela, ez? Eta azkeneko arnaz hortan, azken finean lehen esaten izan da, ikusten dugula dela, pertsonaten karrasia, batzutan amorruz betea, beste batzutan lotxagabe, beste batzutan ironikoki. Eta emakume bat da, 15 urte darama espetxean, kartzelan, eta justu aurreko gauean da, irtetzeko aurreko gauean da, eta gogoratzen du zer gertatu den 15 urte horietan, eta zelan zegoen sartu zenean, zer gertatu da barruan, zer sentitzen da momentu horretan, hortik doa nire pertsonaia. Kubo moduko batean agertzen dira pertsonaiak, kartzela, logela. En finean denetik ikusten dugu pixka bat zer dan personaje hau, zein zan, zer egintzun, eta zein dan bere filosofia, zein zan bere filosofia, eta nola ulertzen duen bizitza, ez? Bai. Para que te escabullas en cuanto me distraigo. Aquí estoy. No hace falta montar todo este escándalo, ¿eh? Me giño. Que tengo ganas de cagar, joder. Ez gutxe hori, fizikoki pixka bat, berez da personaje bat ere olako gaixotasun terminal batekin bukatzen duena bere bizitza, baina guk ez duguna izan ere gehiegi, esan nahi dut gehiegi gorpuztu, ez, gaixotasun hori edo forma gehiegi eman, ulertzen da, hasieratik esana dago, orduan, eman diogu personajeari ere ezintasun bat, ezintasun, ligero bat, ez, baina ez duen personaje bat ere oso, ez nola esango nuke, ez, gaixo, oso gaiztotu ba, o lo que sea, ez. Iruditzen zitzaigun, ondoiken, pixka bat ere nire gandik pixka bat aldentzeko, niretzako lana eta gero publikoaren txako ere, nik uste, ez horretik, pixka, baina laguntzen du, nik uste baietz, eta irudikatzen dula, baita ere, persona bat, Hola, bere azkeneko momentutan, ez? Laguntzen dula, ala pentsatu genuen, da ala erabaki genuen. Itzarotea askotan ez da samurra izaten, baina zerin zain daude pertsonaiak? Pertsonaiak itzaroten dute, ez dakit, zaila da saltzea. Badakigu, zer aurkituko dugun, ze berak aurkituko du heriotza, eta nik aurkituko du askatasuna, baina ez dakigu zer dagoen.
Bai, nik 15 urte daramat gartzelan eta 15 urte ondoren mundua aldatu du fijo. Eta heriotzaren ondoren ez dakigu oraindik zer dagoen. Orduan badaukagu gogoa, beldurra, sentimendu asko mugitzen dira obran. Eta bueno, eta claro, gogoratzen duzu ze izan da Josebaren kasuan bere bizitza eta nire kasuan nire 15 urte horiek, ezta. Las fuerzas me abandonan. Hiru aktore eszenan eta Oltzan ere Alain Santxo saxo jotzailea. Bai, bai, izango litzake pixka bat, ba bai, nire nolaxan alter ego moduko bat, azken finean nire gogoetan da nire oroimenean hoize dago, ez, nire iragana. Eta Alainek musikoak pixka bat irudikatzen dugu iragan hori, ez? Eta bide batez ere xamurtu eta lagundu egiten dio kontakizunari bere musika zoragarriarekin, bai. Asmorrekin egina dago. Ez, bai, pixka bat saet kontatzen, azken finean kontatzen nahi garen, nik uste berez nahiko latza dala eta uste estimatzen dala pixka bat, uste musikak, ez bakarrik saxoak, baizik gero base batzuk daude ere bai xantik egindakoak eta horrek nik uste pixkat xamortu eta lagungarriago egiten duela berez latza dan kontakizunean. Aktoreak hil zorian dagoen musikariaren ariman zartu behar izan da. Horrek, barrenak mugiarazi dizkio. Eta gertatu izan zait behidra, batzutan, etxean, esan nahi den ere kabuz, da hortan pentsatzen, ba, pixka bat ere, jo, ba, momentu batzutan harrapatzen dizu. Horrek suposatu dezakeenak, ez, azken finean olako ze izan behar duen, ez, ikustea, ba, bizitza badi joala eta zure bizitzak fetxa daukala, ez, eta sentitzea, ba, hori, ez, eta gogoratzea, eta zeinen gauza txikiak, eta edozerrekin konformatuko zeinak ez, eta burutazio, osea, esan nahi dute, lanaren parte hortan pixkat sumatu du batzutan, ez tristura, harrapatzen zaitu, lan aita nahi ez, astentzea pentsatzen da, harrapatzen zaitu. Baina, bueno, orokorrean hori da gure lana, imaginatzea, eta zorionez ero bendik osasuntxo bat dute, esak. Llegó a la desberdina da. Hori desberdina da, baina beraiekin egon behar naz. Osea, ni ez nagoenean, konbien artean, egon behar naz. Hartu behar dut, beraiek usten dutenan, gero jarraitzeko, ritmo berean, edo energia berearekin, eta, bueno, arraroa da, baina ez dakit nola esan, ezberdina. Badaukagu mundu berezi bat edo kosmos edo ez dakit non Joseba eta biok aurkitzen garen. Osea, bakarrik momentu horretan elkartzen gara, ez dakit nola deskribatu, ze mundu hori berezia da, izarrez beteta, eta lenguajea aldatzen du, bai? Absurdoa bihurtzen da, klaun ere erabiltzen dugu kontatzeko, eta da momentu bat, non bai berak bai nik onartzen dugunean gertatuko zaiguna, ez da? Eta, bueno, espero dut momentu horretan ikuslegoak hola, neitea, gero jarraitzeko. Oraindik aitarekin bidaian lanarekin biran dabil Joseba Paulaza, eta bi obrek badute antzekotasuna. Etxe egiten nahi gehiago oraindik baditugu emanaldi batzuk. Bai. Bueno, gutxi batzuk hor dozen erdi batero gelditzen zaizkigu, oraingoz, behintzat, hemendik abendu arte. Eta bai, hala tokatu da, boladak ematen du izaten dela, eta nahi benetan, gainea oso konzeptualki oso antzeko emanaldia dira. Zuk ikusi daukazu. Musikaria eta kasualidade bat izan da benetan, ez da inungo harremanik, baina hola tokatu zait. Eta biak dira, histori nahiko latzak eta gogorrak eta horrela. Osea, que bueno, boladaka. Bolada. Bueno, urrengoan komedia. A ver, bueno, tokatzen. Gero zaila da, dena zaila da. Esan nahi dute, bueno, komedia, bai, bueno, azken finean, ba, bueno, zure asmoa da, barregaraztea. Baina prozesua beti zaila dira, ze. Zaila dana da, ez. Unki araztea eta barregaraztea ere, bai.